64 koronavirus kasu berri atzeman dituzte azken egunean Nafarroan, Iruñerrian 17 kutsatze berri atzeman dira. Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusiak hala behartuta bertan bera geratu da Nafarroan etxeratze agindua. Terrazak gaueko 10etan ixteko agindua ere atzera bota du. Gomez konsellaria SACIRrek sustatutako parke eolikoen proiektuak kaltetutako tokiko erakundekin elkartu da. 60 osasun zentrok bat egin dute segurtasunaren botoia sistemarekin. Nafarroak 2000 tona hondakin baino gehiago ibaietan amaitzea saiestu zuen azken urtean, hau da 250 zabor kamioi. Hezkuntzak Lanbide Heziketako matrikulazio kanpaina aurkeztu du, Lanbide Heziketa etorkizunaren melodia lemapean. Txibite lehendakariak Euskara Bidearen egoitza bisitatu du. Ekainean hasiko dira San Francisco eskolako gimnasio berria egiteko obrak eta komunak berritu edo leihoak aldatuko dituzte beste 5 eskolatan. Errepide seguroa bat eskatuz nazioarteko garraio astuna A15era desbidera dezaten eskatzeko ostiral honetan maiatzaren 14an berriz moztuko dituzte errepideak 121 A errepide nazionalean Alkaiagan eta Uharteko Zokoarena biribilgunean. Nafarroko Udalen Federazioa jaiei eta udako jarduerei buruzko akordio alternatiboa bat aurkeztu dio Nafarroko gobernuari. Nafarroko Kirolaren Institutuak 55 online emanaldi programatu ditu Nafarroko Kirol Jokoetan. Odiosas amadas hitzaldi zikloaren baitan Sabina Urrakak hitzaldia eskainiko du. Gaia Lidia Davis, el material viene a mí y yo trato de responder. Hau asteazkenean izanen da arratsaldeko 7 Kondestableko Zibiboxan. Asteartean 2634 PCR eta antigenoen testak egin ziren Nafarroan eta 2,4 positiboa eman zuten 64 COVID kasu denetara. 17 Iruñerrian, Etxarriaranaz eta Tuteran 5 kasu eman dira. Ansoain, Buñuel, Beriain, Lakuntza, Txantrea eta Iturraman 3 kasu. 135 persona ingresatuta daude une honetan, hauetatik 26 zainketa bereziko unitatean eta 16 etxean daude hospitalizazio modalitatean. Covidaren eragin metatua Nafarroan 14 egunetakoa 250 kasuetara jaitsi da eta 7 eguneko metaketa 100 kasutan dago. Azkenik aipatu ere azken 24 orduotan 80 ikasle sartu direla konfinamenduan, hoiekin 1260 dira beraien etxetan bakartuta dauden ikasleak, guztien artean 2,03. Bizikidetza gela egonkorrei dagokionez 38 ikastetxetako 67 ikasgeletako kideak daude bakartuta. Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusiak etxeratze aginduaren foru agindua bertan bera uztea erabaki du. Ez hori bakarrik, ostalaritzako terrazak gaueko 10etan ixteko agindua ere atzera bota du aginte judizialak. Auzitegiaren iritziz, ordutegi muga hoiek etxeratze aginduaren testuinguruan bakarrik dute zentzua. Ordutegiaren muga hoien helburua agindua betetzen laguntzea baita. Eremu pribatuen kasuan, zein publikoan, gehienez 6 personako bilerak egiteko mugei dagokionez, Auzitegi Nagusiaren iritziz erabaki egokia eta proportzionatua da aurreko ebazpenetan adierazi duen bezala. Nafarroko Justizia Auzitegiak ontzat jo ditu Nafarroko gobernuak hartutako gainerako neurriak, bereziki gurtza aretoetan ezarritako edukiera mugak, beharrezkoak eta proportzionalak direlakoan izan ere, administrazioarekiko auzien salak mugikortasuna mugatzeko eskumena aitortu dio Nafarroko gobernuari, beraz, beharrezko izanez gero, herrikako itxialdi perimetralak ezartzerik izanen du aurrerantzean ere. Itziar Gomez landagarapeneko eta ingurumeneko konseilariak informazio topaketa bat izan zuen atzo SACIR SLUk parke eolikoen proiektuen eraginpean dauden tokiko erakundekin hoietako batzuk egindako eskaerari erantzunez. Nafarroko gobernuaren aldetik Itaskun Abril lurralde antolamenduko zuzendari nagusiak, Uxue Itoitz industriaren energiaren eta Seiru proiektu estrategikoen zuzendari nagusiak eta Pablo Muñoz ingurumeneko zuzendari nagusiak ere parte hartu dute. Toki entitateen aldetik Ester Dozibar, Olaibar Anue, Julas Peña, Lizoain, Arriasgoiti, Erroibar, Odieta, Ezkabarte eta Huesibarko udalerrietako ordezkariak izan dira. Eta telematikoki Antxoriz, Osakain, Olabe, Olaitz
Enderiz, Nabatz, Orondritz, Erro, Arre, Azotz, Zildoz, Eusa, Makirraen, Orikain, Orrio, Sorauren, Olatz, Egues, Elia eta Sagasetako kontzejoak ordezkatuta egon dira. Era berean, haize berriak plataformak ere parte hartu du, Sazirreko parke eolikoen proiektuen aurka eta bilera informatibo horretan parte hartzea eskatu zuen. Bileran azaldu denez, Sazir enpresak hasieran konsultatu zituen 5 parke eolikoetatik gaur egun 2 daude izapidetzeko onartuta. Esteribarkoak eta Erroibarkoak hain zuzen ere. Hoiek garapen ekonomikoko departamentuari aurkeztu diote eskaera izapidetzen hasteko. Gomezek gogorarazi duenez Landa-garapeneko eta ingurumeneko departamentuak azaroan idatzi zuen irismenari buruzko txostena eta hilabete horretako agerraldian iragarri genuen bezala ondorioztatu zen parkeek eta haien ebakuazio azpiegiturek eragindako inpaktuak garrantzitsuak izan daitezkela eta beraz, proposatutako proiektuen ingurumen bideragarritasuna nabarmen baldintzatu dezaketela. Aste honetatik aintzinera Foru Komunitateko 60 osasun zentrok segurtasunaren botoia sistema izango dute, langile publikoek pairatutako arrisku edo mehatxu egoeren aurrean ohartarazteko. Barne Ministerioak sustatutako sistema Nafarroko Gobernuaren 80 egoitzatan baino gehiagotan ezarri dute dagoeneko. Iaz 2000 tona hondakin baino gehiago Foru Komunitateko errekatan amaitzea saihestu zuen Nafarroak, hau da, 250 zabor kamioi oso. Hori izan da, hain zuzen ere, Europan Green Week delakoaren harira, Nafarroan antolatu diren ekitaldien barruan ezagutzera eman den datuetako bat. Ekitaldi horiek zero kutsadura kontzeptuaren inguruan ospatuko dute Europa Green Week hil honetan. Nafarroko lehendakaria Maria Txibitek inauguratu ditu Ubagoa ibaiko arroilarako zenbait bisita dibulgatzaile. Hortik ura ematen zaie Izarbeibarko mankomunitateko, Gesalazeko eta Jaitzeko 12.000 biztanle baino gehiagori. Topaketak hondakinen konsortzioak antolatu ditu Izarbeibarko mankomunitatearekin elkarlanean eta hoien helburua da gizartea sentsibilizatzea gizakiaren jarduerak baliabide hidrikoak aldatzeko eta kutsatzeko duen gaitasunaren inguruan. Txibite lehendakariarekin batera izan dira Lurralde Kohesiorako kontseilaria eta Nafarroko hondakinen konsortzioko lehendakaria Bernardo Ziriza, toki administrazio eta despopulazio zuzendari nagusia Jesus Mari Rodríguez, Nilsako kudeatzailea Fernando Mendoza, Deierriko alkatea Edorta Lezaun eta Errezu kontzejuko lehendakaria Alfredo Buldain. Izarbeibarko mankomunitateko lehendakaria eta zuzendari idazkaria Sabina García eta Jaione Mariezkurrena, Jurramendiko mankomunitateko kudeatzailea. Nikolas Ulibarri eta Irantzuko lurren kudeatzailea Txaro Apestegia. Bizitan Maineruko emakumen elkarteak ere parte hartu du eta uraren ziklo naturala landu dute, Errezuko iturria zeharkatuz, hau da. Kalitate eta purutasun oneneko ura ematen duen Espainiako akuiferoetako bat da. Ziklo integrala Errezuko iturritik ura hartzen hasten da, ondoren Ziraukiko instalazioan ura edateko moduan jartzen da, udal deposituetara eramatearekin batera. Ziraukiko geltokiaren ondoan 150.000 metro kubikoko gaitasuneko erregulazio putzu bat dago, eta udan emari defizitak estaltzeko erabiltzen da. Giza kontsumoa eta gero hondakinurak tokiko araztegietan tratatzen dira, Ibarreko ibaietara itzultzearren kutsatzeko arriskurik gabe. Bizita osatzeko ibaiko beste arrain batzuk erakusketa dago ibaiko arroilan, ibaietan amaitzen dute hondakinen ilustrazioak eta hori nola saihestu daiteken azaltzeko deskribapen ludikoa jasotzen dituzten panelen bitartez. Ibai ertzetan amaitzen duten zaborrak eta fauna eta flora hidrikoari egiten dioten kaltea errepasatzen dira erakusketa honetan. Horrez gain komunetik bera edo bide publikoan eta errepidetan beharrez bezala botatzen diren hondakinen inguruan sentsibilizazioa lantzen da bizitan hiriko hodietan edo araztegien sarean amaitzen baitute hondakin horiek. Soilik 2020an Nafarroko araztegi handienek lortu zuten 2000 zabor tona Foru Komunitateko ibaietara ez botatzea, hau da 250 zabor kamioien parekoa bakoitza 8 tonakoa izanik. Lanbide heziketa etorkizunaren melodia da datorren ikasturtean lanbide heziketako zikloetan izena emateko aurkeztutako kanpainaren lema.
Carlos Jimeno Hezkuntzako kontseilariak eta Tomas Rodríguez Garraza Lanbide Heziketako zuzendari nagusiak aurkeztu dute kanpaina berria. Izen ematea heldu den astelehenean maiatzak 17 hasiko da eta maiatzaren 26an amaitu. Jimeno kontseilariak azpimarratu du aurrekaririk gabeko lanbide heziketako eskaintza akademiko baten irekitasuna eta aniztasuna zeinek modalitate ezberdinen 24 unitate eransten dituen. Lanbide heziketa berezia, erdi mailak, goi mailak eta espezializazio ikastaroak. 980 plaza berrirekin edatuz, erdi mailako 12 ziklo berritan banatuta, zuzeneko 10 eta 2 online. Goi mailako 6 ziklo elebidun, goi mailako gradu bat eskaintza modularrean, 5 espezializaziorako ikastaro eta lanbide heziketa bereziko 2 unitate berako tokiona institutoan eta Azkoieneko Ribera de Larga zentroetan. Guztira, lanbide heziketako 5.525 ikasle berrirekin kontatuko da lehenengo mailan 17% gehiago, 129 titulazio ezberdinetarako aukerarekin. 2021-2022 ikasturterako inskripzioak lanbide heziketako ikaskuntza guztietako zikloetan arte plastikoen eta diseinuaren ikaskuntza artistikoak eta erregimen bereziko kirol arlokoa barne modu telematikoan bideratu ahal izango dira eta bestela zuzenean ikastetxe ezberdinetan maiatzaren 17tik 26ra. Eskari formularioan gehienez 6 aukera barne hartuko dira lehentasun urrenkeraren arabera adierazita. Jarraian, hilak 29 baino lehenago, prozesuan parte hartzen dela egiaztatu beharko da. Onartuak izan direnek bere matrikula formalizatuko dute, uztailaren 19tik 22ra, irailaren 13an eta 14an plaza hutsak esleitzeko prozesua garatuko da. Era berean oinarrizko lanbide heziketako eta tailer profesionalen zikloetako onarpen epea ekainaren 2tik 11ara bitartean garatuko da. Lanbide heziketa bereziko zikloetako ikasleen onarpen epeari dagokionez maiatzaren 10tik 21era bitarteko izaten ari da eta matrikula izapideak ekainaren 10tik 17ra egin ahal izango dira. Dagoeneko ikasketa hauek egiten ari diren ikasleentzako lanbide heziketako online ikaskuntzarako inskripzioari dagokionez ekainaren 22tik 29ra garatuko da. Aldiz, online eta erdi zuzeneko ikaskuntzako ikasle berriak irailaren 1tik 7ra inskribatuko dira. Txibite lehendakaria Paulino Caballero kaleko 13. zenbakian kirolaren etxea zena kokatutako Euskara bidearen egoitza berrian izan da. Eta Ana Ollo herritarrekiko harremanetako kontseilaria eta Mikel Arregi Euskara bideko zuzendari nagusia izan ditu ondoan. 2020ko ekainan zerbitzu ezberdinak egoitza berrira eramaten hasi ziren eta era horretan kostuak eta espazioak optimizatu ahal izan ziren erabiltzaileei eta herritarrei oro har arreta hobea eskaintzeko. Euskaltegia Jose Maria Iribarren ikastetxe publikotik aldatu ziren bulego orokorrak Jangoaz eta Miranda kaletik eta itzulpen atala Eskiroz kaletik. 2020-2021 ikasturtean guztira 914 ikasle joaten dira Euskara bidera ikastaro presentzial eta erdi presentzialetan eta institutuan 78 pertsonak egiten dute lan. Euskara bideak hainbat zerbitzu ditu esate baterako programen zuzendaritza kudeatzailetza eta negoziatua administrazio kudeaketaz eta herritarri arreta emateaz arduratzen den unitatea da. Bestetik, administrazio publikoetan Euskararen garapenerako zerbitzuak hizkuntza planean garapena koordinatzen du lehentasunezko administrazio unitatetan Euskara eskakizuna duten plazak identifikatzeko aholkularitza ematen die departamentuei. Eta herri administrazioan zerbitzura lan egiten duten langilei euskarazko prestakuntza eskaintzen die. Euskararen liburutegi espezializatua du euskarazko argitalpenekin, euskarari buruzkoekin eta eduki soziolinguistikoekin eta Nafarroko liburutegien sarean sartua dago. Euskara bideak baita euskararen plangintza eta sustapen zerbitzuak laguntza deialdiak kudeatzen ditu. Toki erakundeak, komunikabideak, irabazi asmorik gabeko erakundeak, sektore sozioekonomikoak eta lankidetza hitzarmenak ere bai topagunea, erabilera soziala, wikilarien elkartea, sareko edukiak, dindaia, aurren aizitela matikoa. Horrez gain, zerbitzua euskararen lehen plan estrategikoa 2016-2019 aplikatzeaz eta euskararen bigarren plan estrategikoaren 2020-2027 proposamena egiteaz arduratzen da oro bat,
Nafarroko hizkuntza politiken ebaluazio egiten du, diagnostikoa eta azterketa soziolinguistikoak eta Nafarroko euskararen adierazleen identifikazioa. Iruñeko udalak obrak abiatuko ditu haur eta lehen hezkuntzako 6 ikastetxeetan ekainean, ikasturtean bukatu eta gero. San Francisco eskolen gimnasio bat eraikiko da Hegoalde, Amaiur eta Sanduzelaien komunak berritu, eta Iturraman eta Garzia Galdianon leihoak aldatuko dira. Tokiko gobernu batzarrak 3 kontratuaren esleipena onetsi du guztira ia 750.000 euro obra hoiek egiteko. Hoiek gehituko zaie pasaden astean San Juan de la Cadena ikastetxeko jantoki handitzeko kontratua, 186.327 euroan, horrez guztira, 936 euroko inbertsioa egiten duen urtean ikastetxetan. Jarduketa hoiek guztiak udan zehar eginen dira eta aurreikuspenen arabera lanak ia amaituta egonen dira helduden ikasturte hasierarako. Errepide seguruagoa aldarrikatzeko nazioarteko garraio astuna 15era desbideratzeko, Ortziral honetan maiatzak 14an berriz moztuko dute 121 errepide nazionala, zehazki Alkaiagako bidegurutzean, 73 eta 74 arten kilometroan, eta Uharteko Zokoarena biribulgunean PA30 errepideko 8-9 kilometro puntuan errei bat moztuko dute arratsaldeko 8 Erran bezala, arratsaldeko 8 egina dago deialdia eta Irungo noranzkoan eskuineko erreia moztuko dute. Adierazi dutenez, segurtasun tartea mantenduz lerroan jarriko dira protesta egiteko eta herritarrei parte hartzeko deia egin diete. Nafarroko Udal eta Kontzejoen Federazioaren batzorde exekutiboak erabaki du idazketa berria ematea Nafarroko gobernuak koronavirus pandemiaren testuinguruan heldu den udan egingo diren herriko jaiei eta kultura eta aisialdi jarduerei buruz bidali zion akordioaren zirriborroari. Horretarako batzordearen erabakiaren arabera, Federazioko presidentea Juan Carlos Castillok beste testu idatzi bat bidaliko die bokalei haiek ekarpenak egin ditzaten eta ondoren batzordearen beste bilera batean bozkatuko da datorren astean. Argi utzi nahi izan du Federazioak herriko jaiak ez ospatzeko proposamena gomendio bat dela eta puntu ezabatu nahi ditu, batetik kaleko zezen ikuskizunei buruzkoa eta bestetik feriatzaileen puzgarrien edo baliokideen jarduerei buruzkoa uztailaren batetik agintzinera. Gai horiek ez zirelakoan aztertu gobernuak federazioarekin gai horri buruz egindako bileran. Federazioak ulertzen du jarduera horiek jasota daudela jada udalek programatutako beste jarduera kultural, aisialdiko edo denbora libreko batzuk izeneko atalean. Horretarako honako hau ezartzen du. Osasun publikoren arloko jarraibide eta edo konbendio zehatzi jarraituko diete bai eta hala badagokio Nafarroko gobernuak jarduera horietarako eskatzen duen araudiari ere, eta horiek ere epearen barruan eta behar bezala helaraziko dira. Nafarroko Kirolaren Institutuak 55 online emanaldi programatu ditu Nafarroko kirol jokoetan. Emanaldiek lehiaketen jarraipen egitea ahalbidetuko dute, kirol instalazioetako edukiera murrizketek indarrean jarraitzen baitute. Nafarroko Kirolaren Institutuak Nafarroko Kirol Federazioarekin koordinatuta streaming bidezko 55 emanaldi eskainiko ditu, maiatzan eta ekainean, ia guztiak Nafarroko kirol jokoen amaierakoak. O diosas amadas hitzaldi zikloaren barne, Sabina Urrakak Lidia Davis el material viene a mí y yo trato de responder gaiaz solastuko da Kondestableko Zibi Boxan maiatzak 13an arratsaldeko 7. Zikloaren saio honetan Sabina Urraka mintzatuko da, hots bere belaunaldiko idazlerik bikainetako bat, Soñó con la chica que robaba un caballo lana plazaratu berri duena. Las niñas prodigio gogoan garri ura argitaratu eta 3 urtera. Plazerrutza izanen da Lidia Davis idazle ipar-amerikarraz duen ikuspegia eta harekin duen lotura jasotzea. Davis ipuin minimalistaren maistretako bat da eta egile miresgarria benetan giza kondizioz eta harreman personalez zuen ikuspegiari dagokionez.